Eta hori, Inglaterratik! 20 tona astero zuzenean Bilboko portutik. Eta Burdeosetik beste hainbeste. Baina, zenbat edukiontzi sartzen dira hemen egunero? Zenbat kamioi sartzen diren? 200 gora atzo. Ateri denean aprobetsatu behar. Zer? Euririk egiten ez duenean aprobetsatu behar. Hilabetegatik, Joseba azaroan beteko ditut 75. Nekatuta nago. Kantzaute neube bai, baina alegik ez dutxuaz nik eitzen. Jubiletako azken hilabetik enbiko zuz mundu guztixan modun. Besteik? Bai, baskula ingurua ez dago bat ere gonko. Nire ustez ez dut asunai. Berituk bidalik eus. Zentsore batzuk jarri behintzat, alerta sistema bat. Bueno, beso de Robeto, ez haitxer, terku eizen. Esan! Maite, esan! Bihar, arratsaldeko txanda gengo, koko dantzen lentxagua daukat! Noski, Maite! Karnabalak sakatuak dira! Aieru txarrak usatu! Eta luga esnatzeko sasoia! Geologok lehen bidari, bai? Bai, gizona! Aua karnabala! Eskerrik asko, Roberto! Ez horregaitxik, Roberto! Ost! Berriro? Eta zen nahi huen esatea? 18 urte betetzen dizkik, Roberto! Noski opariak beti nik eostetxuten ez. Ai, Ester! Bide batez probaitzak zapata berriak ia ongi dauzkar. Politiak, Bai. Ta maite hoize. Asi berrita ja favoriak eskatzen. Gaizki otxuko duk. Gaztea, nun, iaia gure hoien eren adiekoa. Buk ere maiteke minan, festa? Ahaztu altzain. Esaioka jo sikiera. Datorren astean San Juan de Luzera joango gaitu €1 bazkartzera. Ados? Aita! Hainbeste argi behar du? Zer nahi duzu kalera paiazo bat bezala ateratzea? Lastea ditu naratu usteak. Alde hemendik eta utzi bakean. Alde, mendik, utzi bakean. Ba, zertaz mozorotuko haiz? Hanka? Bale. Ester, titia, oinetakoak probatzea ahaztu zaidan. Agetaz, gidatu mandoa. Bihar goizean sin falta, bale? Eta zaingo bideak. Badakin zer? Aurten inoiz baino ederrago zatu zen. Gure estatu ditzala hoianek. Ez, hobe ez. Azken aldian hito egin zitira nia. Ba, hori, Ester, Musu bat. Segi! Batzulanera goaz eta! Badakin nagusiak egetiro haukatu didala! Bazakin iri zelan gustaten dazten, gaztaie jamoien ganien, bai ez nasta eta danak kakamelena bat eintze, ez ondo igarti ez zer dan gaztaie eta zer dan jamoie. Bizitza osoa lanean Ze produktu egon adanien gaztaiera gaztaie eta jamoiera jamoie. Ezpakizu zer dan zer? Txomin, hik ez dauka kopogak hartzeko gogorek? Lana gauze ederra dalatxo. Lani pari, goiko makini hasten da martzan eta buelta lar, emoten datxoz bururi. Bazaki guraitzek zeatrapasan dauen jubile zanien? Insomio. Eguna pogu eginda, amaitzea duk kontua, orduan. Bazaki zelan esaten txagun guk lanari. Bierra! Erogek esan duk, Txomin. Hemendik hanka egiteko bierra.
Inés esnatu. Lara. Nilo? Venga, música, Egun onde izuela lehendakariak Madrileko gobernuari eman beharreko babesa baldintzatu egingo duela diazitu baldin eta botoa erkidegoaren baldintzentzat baldintzatu egia baliz. Bestalde hau esik Trumpek ere aurkako impeachmenta. Hori ez dakagu. Ez egin gara, bai. Nazioarteko berriekin jarraituz berruko jaldira zorri da punkan txinan eta egunean bi aldiz baina zute aterako erosketa egitera bertako biztale. Urrengoan bizte emakizuna ordu bete barru eta une oro interneten eitebe.eus atarian. Joder, hora zabal! Eske hora ezin da! Hostia puta! Bai? Koldo! Nilo! Ez tarria, daizki, bai. Guain txenteatu naiz. Baietz bere ala jarriko naizela horrekin. Baio! Gauen zoz! Andolegi eriozora sega potoarekin etortzea ere. Herriortutanak. Bairegoa jaurlaritza gai bateagatik, osasun sailburu jauna. Bai, Udalean gurekin egotea besterik Esan. eguen. bai, Juan Luis. Bai, hemen txeseok, zer ba? Bale. Iretxaduk. Zat! Bai. Zer? Mendia? Nola mendia? Eta berehala izan behar du? Kaixo, egunon! Bale, bai. Berria zara? Zerbait gertatu duk, Andonegi Gasteizera joan behar diat. Gazteizera hi? Bai, Lutxi oporretara joan da. Mila esker! Hemen ni naiz oporrik ez daukan bakarra. Patrizia naiz. Pastillak hartu behintzat. Eskerrik asko, Kalipso. Zer zara, Japoniarra, hainbeste eskerron itxi nizan. Berri honak, martxoaren 16an izango dela esan didate. Zer, Zo izango da bat, zure bakuntza eguna. Jende asko pozik legoke zure lekuan. jendea asko inporta zait niri jendea. Pertsonak, Pertsonak. zu ez zara pertsona, ala? Ez dut sinisten pertsonengan. Zertan zinisten duzu orduan. Salbuespenetan. Ba, herrialde askotan tumoreak garaitzan zematea salbuespena da. Beraz bai, uste dut berri ona dela zuretzat. Gutxienez, Oskarbi dago. Entzun duzu biruz txinatar horrena? Zaguzar batek kutsatu omen dio gizaki bati eta oso kutsakorra omen da. Ba ez duzu nodulorik, Ziurrenik estresak eragindako afonia bat besterik ez da. Beraz, lasaitu, deskantzatu eta ez hitz egin inez. Zertan lan egiten zenuen? Irrati esataria naiz. Bai, egia. Eta kortisona txute bat jarriko dela. Ez, aurrera begira komplikazioak bakarrik ekar litzake. Esan dakoa, rikola gozokiak eta deskantzua. Ainez, eta kontu Zaguzarrekin. Saguzarrak? Guriek egin dau, Garmendia! Guriek egin dau, que marron! Zaude lasai. Lasai, kartzelara guiez! Egon lasai eta desagertu egun batzuetan. Baina zelan! Zuk ikusi baina benik ez jakitean ur zauden. Guk janbiau marroi guztixe, jaurlaritzakuk emone bazan baimenak, diputaziokuk ezer zebenen, joder! Bederatzi hilebete bakarrik pasaudi, azken inspekziotik! Juan Luis gezuraga, zure esaldetara. Zuk emango duzu prentsa aurrekoa. Nik, baina ni udaleko egitegintza arduraduna besterik ez naiz. Lasai, idatziko dizugu zerbait. Hori da, zul lasai, Juan Luis! Eta zu Joseba arduratu maliko langilez eta batez ere ez ahaztu bizka gogorra. Kamarak!
¡Qué marrón! Garmendia? Yes. Brian. Business as usual. No. As I told you before, we will arrange some new luncheons for your truck. You don't need to worry about that. A deal is a deal. We're back after all, right? Yes, we are. Yes, we are. Joseba, bakizu ez ze? Ke ba, ez dau barririk, baina buru belarri dabiz, Hilidare, ezin izan due bizikatea. Ondino goiz da hori esateko. Mendie gainea etorri zaien! Bai, bakit. Maite horren txanda betetzen aizan, Joseba. Karnabaletako koko dantzen esan. Bazeneki. Ama! Edo zer biba zue, eta ez dut esate gaitxik esaten, Edo zer biba zue, hemen na. Egia alda pitzadurak zeudela. Aitak, pitzadurak zeudela zioen. ¡Qué marrón! Ekarri dizkidak! Ai, koñatu, elke koñegin beha. Okerragoak ere egingo dituan. Ta, nire arreba txikia. Eskuminak bidaltzen dizkik. Politikaria izateko, eaiz bat ere ona gezurrak esaten. Zuek biak zergatik aseretu zineten. Monte Cristo. Zelan doa sabortegikoa. Amez gaizto bat, arduradunak desagertuta. Kasteiztik hitz garbirik ez. Ez inguru girokoek inok eztik telefonoa. Denbora irabasteko peoia aiz. Asko igartzen da. Egia jakingo banu. Zergatik ez diago egia esaten, Juan Luis? Garratza delako, jarabe baten moduan, koiara txikiakin hartzea hobe. Ez duk txantxetako kontua. Ez sedukzio kontua duk. Itxaso hoietan nabigatzen jakin behar da etzekiatik horretarako balio duan. Arrain handiak beti jango dik txikia. Aholkua nahi, dimititu. Eha ez txeruari. Utzi alderdia bilatu beste lan bat. Politika, ez jat besterik egin bizitza osoan. Ikasiko guan beste zerbait. Hau kaos bat duk. Lauitz, titular ona. Ez dira bizita ordua! Gara, beste lauitz, haze ratxa. Ni banindoan. Herrian esaten den bezala. Ustedes se creen el hoyo del queque. ¿De qué ser? El hoyo del queque, la última chupa del mate, siempre dando jugo, peinando la muñeca y rayando la papa. Ez zarete munduaren zilborra. Bueno, Calypso. Juan Luis, ezaztu, promesarik ez! Bitz! Ostiral arratsaldean lehendabiztik klaseok ekibilera eta gero aurrez aurrekoa, pintzat ez dugu bialdiz joan beharko. Eta gainera tutoreak dio jerrek atentzio defizita izan lezakela. Nik uste despistatuta da bilela besterik gabe. Maitia, zuk ze uste duzu? Bihar! Nola? Bihar jetxikoetela zaborra! Inez, beste norbeitekin zaude? Nahi, mesedez! Ez dakit, zuze izango da, ez, aspaldian ez dugu. Ez esan txorakeriarik! Bari txorakeriak ditu faltan, Inez, altzariaku baino desira gehiago adierazten dute, eta suediarrak dira. Barkatu baino zerbait daukat esku artean! Ja, baina nik ere lan egiten dut. Noski. Zer esan duzu? Ez errez! Bueno, yoga egitera noazea atzo sorbadan, min hartu nuen eta prestego nahi dut estreinaldirako. Orduan jetxiko zuzuk zaborra? Nik ere asko maite zaitut. Oiane! Barkatu, ezagutzen dugu elkar. Ez, baina zure aitaren lankidea nintzen. Naiz, maite. Bertar, reziklik, bertar. Ez behar, honetan indar eta bitarteko guztiak jartzen ari gara. Ahalik eta... Bere momentuan, ikerketa zabalik dago, eta ez dagokit niri balorazioak egitea. Jaurlaritzaren izenean esan dezakedana, da
Zabortegia amildu aurretik egin diren kontrolak zuzenak izan direla eta ez dugula genuela irregulartasun larri barkatu zer. Barkatu, jaurlaritzaren izenean esan duzu, baina zu ez altzara udal ordezkaria. Eta Bai, Maliko ez. langileak txabola batean bizi ziren. Maliko langileak onik daude. Zergatik ez zegoen alerta sisteman. Alerta sistema? Bai, alerta Alerta sistemak? Ondartzen bada alerta sistemarik? Ez! Eguzkia zoro moduan hartzen dugu, handik urtetara minbiziarekin hiltzen gara. Horren ardura sorosleena izango da orain, ezin dugu dena erakunde publikoen zaintzaren esku utzi. Larrialdiaren aurrean eginiko koordinazioa egokia izan da. Eta akatsak egon badira egoeraren ez dut alakorik esan. Egia da amiantoa zegoela. Zabortegiak ez zuen horretarako baimenik. Udalak ziurta dezake ez dagoela... Zer dio jaurlaritzak? Udalak ziurta dezake ez dagoela amiantorik. Ez behintzat kopuru kezkagarrietan. Baina ze kopuruak kezkagarri udalaren ustez? Akatsak egon badira egoeraren berezitasunagatik izan da, hondamendia. Guztiz aurre ikusezina izan delako. Erantzunkizun osoa enpresarena da. Eta erakundeek subsidiariko pitzadurak zeudera. Langileek salatu arren etzela ezertxoarekin. oraindik ez da galderen txanda. Guk erantzunak nahi ditugu! Krisi maila gauta egun ari da lanean. Eta desagertuak aurkitu arte ez dugu zabortegia zigilatuko. Komprometitzen zara! Komprometitzen naiz, jakina, bai. Kosta lain Komprometitzen naiz, kosta lain kosta. Ez ba, ez! Mosolo! Kosta lain kosta! Ez, Juan Luis, kosta lain kosta komprometitzen naiz. Kostitz, baina, zer esan nian promesa imuroz! Galipso, Zer! Galipso, atzoratu eginda zure bakuntza eguna. Arazo potoloa dugu hoekin. Virus berri bat dakidanez. Azte pare bateko kontuan ikuste. Sentitzen dut. Ai, Inez! Inez! Ai, bala getxe, Inez! Inez, zatoz, begira, bilaketa lanak eten dituzte. Amiantoa topatu dutela azukar razoi. Eta posible. Ei, Inez! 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 Ei! Tori, guazen. Ai, maitea sentitzen dut. Hartu lasai. Hartu lasai. Itzali argia. Itzali argi hori. Ez erren iregoak! Ez erren iregoak! Galipso! Egoak sutan nituen, Lutxi. Piskatzen! Lutxi oporretan da. Ni Patrizia naiz. Bai? Altxat! Bat! Eta bi! Zuk badakizu zer den maitasuna, Patrizia. Adizkidetasuna sutan! Hitz! Hori atzore gain ginoen, Inez. Jordan! Bai, barkatu! Errealak jokalari brasilar bat erosi du. Juden, alerta horia gaur gabeako. 2 metro terdiko olatuk. Hau zer da surfistentzako irrati bat, oze! Eta orain zure iritziak bakarrik balio du edo zer? Kontu berarekin hasi behar duzu albistegia edo zer.
Eguerdion Garmendian nerea. Ez. Hau momentuko gauza da. Momentua pasatzean abisatu. Koldo, amiantoa aurkitu dutela, jode, amiantoa zu bakizu zer da noi urdan. Eta zuk pruden. Badugu zerbait kulturan. Elkartasuna guri bost, Desagertuak, herri lurren pozoia, akuiferoetako uren kalitatea guri bost, baina guri Arduratu egeareko jokalaria, Jordan! Ostia puta! Koldo! Utziko jazu autoa? Zer dugu orain? Ikastolako bilera. Gasolina tankea beteko izut. Bai, oizu bainan kasu automatikoa da. Bai, goatzen naiz urte zar gaueko festa. Gehiegi edan nuen! Ja. Historio hori gehiago ez aipatzekotan gelditu ginen. Bai. Zaindu hau txori! Zer egantzizun medikoak? Amiantoa. Koldo, tanik ordun? Alerta horia! Ez ditugu sekula topatuko. Maite, ez da zure kulpi, Maite. Ez da zure kulpi! Eskuratu dituzu irudiak? Ze irudi? Kamarak daude zabortegian. Ez dizu inork esan? Loago! Ez? Ekarri diat zerbait. Ardo botila bat? Bulegoan utzi huen. Igual utziko ninan zerbaitegatik. Argia saria, Lasa eta Zabalaren erreportajea goatzen. Zelan astu lurpetik ezurrak atera eta onjarbira ekarri zituztenean, ertzainek partitu zuten egurra. Urteko erreportajea, egiari buruzko egia. Egia, miretsi bilatzen duena, mesfidatu topatu duela dioenaz. Noiz ikasiko dinagu egia saiakera bat besterik ez dela. Gure buruari zor diogun saiakera? Badakin zer gertatzen den egiarekin, inoiz ez dela bukatzen. Jarri ondoan galdera ikur bat, koma bat, 2 puntu, baina amaiera puntua hori sekula ez. Urteko kazetaria. Zein urtekoa ordea? 94koa. Usta ona Arabar Errioxan badina botila bat horratzean. Ik noiz daukak ebakuntza. Esan ziatek ez duala dutxatu nahi. Bobby Sands bezala kusida de greban nagon. Zertara etorri haiz? Ekarri diat liburu bat. Zer nahi du ninez? Aholkua. Kasu egiteko edo ez egiteko? Bai. Ezagutzen haut. Idealista bat haiz. Ur jauzi bat desiodun ik. Ze ur jauzi? Dimisio ur jauzi bat. Mendekua. Ur jauzi bat. Lur jauzia harrapatuta dena garbitzeko. Kataklismo bat izan zan. Lau hitz. Ik badakin zer egiten duten saldu gabeko liburuekin, ezta? Erreziklatu. Merkeagoa dun erraustea. Metro karratuak dirua ditun. Biltegiak, espekulaziorako metroak, eta orubeak eta zabortegiak berdin. Eta gure txeko armarioak, baita gure denbora librea ere, dena dun espekulaziorako gaia. Liburuak erre? Erre maite duzun hori. Eginez,
Lurperatua izan nahi dun ala erraustua. Erraustua, baino ire ondoren. Golf pilota baten neurriko tumore bat zaukanat begiatzean, baina bizi-bizirik nagoen oraindik. Bai, ikusteiat. Ping-pong pilota bat esan zezakeenan, baina ez, zirujauak golf pilota esan zinan. Ez daukak zigarrorik? Ze, klaro, ze zirujau esagutzen duen ik ping-ponera jolasten dira. Euskalo. Piste hobea dun. Gero datorrena baino. Iraultzarekin gauza bera gertatzen duen, ala? Piztu ala itzali, oiduk kontua. Edo zuari begira geratu. Izelakoa aiz. Politikari eskejatzen gaitun, baina guk hobeto egingo genuke. Galdera ikurrako beto jarri behintzat, bai. Ago, aholkua. Una aiz hortzaka egiten. Lau hitz. Baina kasetari bat ez dun basurde bat. Iraenak, mespretsua. Egua goitik, egua behitik. Zekiatzea eskatu, legatza. Hemen nobe arkumea paso egin behar duk, ireari eutxitakiko. Ega zerraiten du, igazte izenago. Posik egongo ditu basurdeak, Asteburu honetan ere jai. Txiki! Arkumea biontzat eta piero da botillatxo bat. Zagardo askatuko nekek, baina nire anaia sagar ekologikoekin egiten duenaren ondoan. Ai, Juan Luis, zenba denpora Riosara joan gabe. Gauzak aldatzeko sartu gintuan lan honetan eta ara. Sadi tremendista jarri. Nik eutxi behar zioat mendi guztiari, ala. Mendi bat erori zen bai, baina ematen dik nire gainera erori dela bakarrik. Eta nik ez dut ezer egin. Joder, ez duk nire aguna. Epa, utzi egin beharraut. Txagorritxutik. Ez ahaztu guk gudaria gaituk. Eta kumea? Honegin! Zaldibar! Argitu! Zaldibar! Argitu! Zaldibar! Hemen gaude Zaldibar argitu kantalatutako manifestaldian. Ehunka pertsona atera dira kalera eta gurekin dugu maite. Zabortegiko langile edo langile hoi. Oraindik zabortegia jarraitzen duzu lanean. Ez dakit zer esan, orain agian zabortegirik ez da, baina zaborrak hor jarraitzen duen ez Zein da, zan, zure zera galda. Ukituta gaude jendearen elkartasunarekin eta kezkatuta ere bai. Txomin eta Roberto lehen bailen ager daitezen nahi dugulako. Bai, bila esker maite eta espero dezagun gauzak lehen bailen argitzea. Zuzenean ermuatik Euskadi irratiarentzat, Ines Arrieta. Ostia puta, maite barkatu zuri geratu naiz. Ez ez lortzen gai hau modu naturalean adirazten Ez, mila esker zuri. Zuk, segi galderak pausatzen. Eta gu... Zaldibar! Argitu! Zaldibar! Argitu! Zaldibar! Argitu! Zaldibar! Argitu! Zaldibar! Aurrekoan maite ikusi nuen aitaren lankidea lur jota dago. Ixo, ez dinat izen hori etxe hontan atxurein nahi. Ama, baina berak zer du. Hiltzeko? Ez dinau gaur periodikorik ekarri? Aita agertuko da, ama. Bai, oain arte bezala, egunkaritan. Lortuko dugu. Ez ureztatu hainbeste zaingorriak, Matia. Ai. Bai. Bai. Zer? Joseba izango du. Ez dut ulertzen. Bai. Ez teu konpainia aldatu nahi. Titularra? Ez dago etxean? Roberto lanean da. Bihar? Bai, bihar ere lanean izango da. Etzi? Ez dakit. Ester, enauzu ezagutzen, baina bihotzetik adiratzen Ezautze haut eta nahiago nikek ez ezautu. Bai, badakit oso unik gogorak bizitzen ari zarete. Orain ator! Orain!
Itxura onak eman nahian. Guk konpromisoa hartu dugu, Hartu konpromisoa eta naiz eta- ospa gure etxetik. Roberto eta Utzi Txome... bakian! Esan neutzun esala bapere idea ona. Goizegi da. Aita jauneria gaztelan zanian, Izili jaio da lostorrian semia, eta lare zilagorik dago bakian, hasitzen zarautz aldian. Ai, hau mindura beltza, ai, ene ama, alaba negarra eta aita lurrotza, zeinek loitu zaituzu alostorrian, aiene aita maitia, hiltzia ondo egin dezu. Ama ongi zaude. Ni gaxotze banaun. Ama hemen nago. Ni hiltze banaun. Nola aurkituko dinau atxa? Nor arduratuko du, ni arduratuko aizu. Ez zaigu horrelakorik gertatuko, ama. Gauza gertatu iten ditun, gertatu behar ez duten gauza gertatzen Bai, baina ez zaigu dena guri gertatuko, ez Eta da? bai, denboa kontua besteik ez duen sartzea iz bolara txarra. Eta bolada txarrak ere pasatu egiten dira. Ester? Maitia, oinetakoak probatzea ahaztu zaidan. Agetaz giratu mandoa. Goizean, sin falta, bale? Eta zaingogiak, badakin zer? Aurten inoiz baino ere galuzatu zen. Ureztatu ditzala horianek. Ez, hobeaz. Azken aldean nito egin zitin ania. Hori, Ester. Maite hau. Segi, segi! Batzulanera goaz eta... Nitxitxi marri hau, katuak janau, bihar edo gau, kor. Zea besti da hori. Zehaska kanta bat. Ze isiltasuna gaur. Ez dabil inor pasilloetan. Bizitak debekatu dituzte pandemiagatik. Lehen eguna da txoriak entzuten ditudana. Mitxitxi marri hau, katuak niarrau, txitxita papaian, gautzepian utzi eta murrusinek eraman. Zer kontatzen du? Ama batek egurbila bidali du basora bere alaba. Bitartean, semetxoa aizkoraz hil eta aitari eman dio jaten. Ke horror! Euskal Herria! Mitxitxi marri hau, ama hil nau, Hors de question. aitak jan nau. Pardon? Oh oui, comme tu veux, mais tu dois t'en occuper aujourd'hui, d'accord? À tout à l'heure.
Hello? Bristol? Yes, the trucks. Well, the truck should cross the border tonight. No, I cannot take any more delays. Now listen, Brian. You are my golden life jacket, okay? I must leave you now. ¿Garmendia? Sí, aquí Garmendia. ¿Aprieto? No, ningún aprieto. ¿Por? ¿Para mañana? Sí, claro. Con todas las garantías. Garantiak nahi baditu zerosi Rolex bat. Atzeratu! Atzeratu nostarte, aste bete... Nola bertan behera? Urte bete dara magunekin. Aktorea, teknikariak, dantzariak, dena presta ezin dugu horrein bapatean dena bete. Una munzaga. Arazoren bat. Nire estrenaldia zestatua. Txorkatila berriro. Ez. Urkatila ongi dago antzokiak itxi dituzte. Zorionez munduko antzokia beti da zabalik, Zer! Ezarrez. Nire lana bigarre mailakoa da, Stori! Kor. Zuk esan dezu hori nik ez. Baina nola itxi dituzte antzokia, joder, artea funtsezkoa da gizakiaren zat. Kar. Funtsezkoa. Begira, Inez, akabatuko nauzu. Autoestima lokatzaren pare uste didazu. Unai, ez da ezer gertatzen, opor txiki batzuk eta listo. Beti nekatuta zaude. Opor txiki batzuk erraz esaten da, eta nire publikoa zer. Ez dizu inork lapurtuko, itxoingo du aste pare bat, ez? Eta nire dantzariak, eta nire kompainia, eta nire obra! Eta nire eta zure eta gure zer! Drama queen! Zaldibarren ere parke bat egingo dute. Nola? Googleen jartzen du, hiri askotako parkeak zabortegiek zirela lehen. Maite! Ezin da zualtzan nirik landatu parke horietan. Zuaizkak eta sastrakak besterik ez. Zer modu zaude? Nola dara mazu konfinamendua? Gaizki, zer gertatu zen jakin behar dugu Inez. Dena estali aurretik. Zuk lor ditzakezu zabortegiko planoak. Publikoak dira, ez? Bai, baina txizkiateneak utzi nahi izan, eta gaina ni ez naiz arkitektoa geomintza, impermeabilizazioa, sektore desberdinak ez dut zer ulertzen. Neltsu, una mude ditu. Bai, una mude ditu. Iso! Hau, gure artean inbehar den. Zuk eta nik. Garmendia materiala behar dugu. Gel hidroalkolikoak, maskarak, bakunaren bat, zerbait. Eta izango ditugu, Andonegi. Baina izango noiz? ditugu, dakidanean izango dizut. Ez lehendakariak eskatuta dago, zerbait zehatza behar dut. Bestela jan egingo naute, FFP2 maskara horiek. Maskarek ez dute zertarako balio izan dezala hori lehendakariak. Baina ez da egia! Oraingoz bai! Bueno, maskarak ez badira arnaz aparatua, Garmendia, data bat behar dut, oksigenoa! Apirila. Apirila? Bai, apirilian izango dituzu. Ziurtatzen didazu. Rolexak fabrikatzen ditudan bezain seguru. Rolex? Brian? Zer Rolex, Garmendia? Guess who's coming for a berri eguna. Garmendia! Mr. Lehendakari! Garmendia! Pandemia! Hola zabal pandemian horren gainatu nahi diten. Keadun hori! Danak etxetik lanian, distantzia, abai! Bakoldo earki arrimatze zitzaigunan urte zargaueko festan. Goatzeaiz, Lerdea zeriola, urte berrian, hola zabal, urte muiun kakala kuidauz. Earki asko gaudenan gubilok hemen bakarrik, hola zabal. Gubilok! Inoren beharrik gabe. Bueno, musika pixkat, sartu musika, gero iragarkiak eta... Etxoin! Lagun bat ekarri dinat. Ritxi! Etxean geratzen naiz. Ni ere etxean geratzen naiz. Eta dena ongi aterako da. Bestalde labi batzordeak kalera ateratzeko arau berriak eman ditu. Bizilekuaren inguruko kilometro bateko perimetroa oinezkoentzat, itxiera perimetralak intzidentzia tasametatu altua duten udalerrietan, eta 3 alerta molde. Gorria, laranja eta horia. Cerise, citron, orange. Cerise, citron, orange. Irteera bakarra baimenduko da egunero beti ere ordubeteko iraupen mugarekin. Salbuespenak badira jakina. Zakurrak egunean 2 aldiz atera ahalko dituzte euren jabeek. Amaia Portugal Brusela zer dio Europako Komisioak? Europa ere etxean geratzen da. Europa ere etxean geratzen da.
eta dena superongi aterako da. Hola Zabal, dena superrongi aterako zaigu, ze aurrek ere atera alko dute, ordu bakoitietan eta uales loturik, ordu bikoitietan, pederastak aterako direlako portzulo emanera, portzulo 2 metro terdiko distantziarekin, portzulo musikoa jantzen eta portzulo. Zuzera gaudela! Brusela, Amaia, Portugal, mila esker. Esaten genuen bezala intzinerazio tasa metatua, gora doa. Hostia, puta, txapuza. Nire umeak eskolan iraintzen ditiztek. Bizkarzainak behar ditziat, bai ala bai. Mila gauza. Baek eta egiteko tresna zehatzak eskatu eta buldozerrak ekarri. Norketzidak kasurik egiten, ondonegi. Udalak bere burua zuritu nahi. Amiantoa, lehen etzegoela eta orain baietz. Zabortegiko txabolan bizi ziren gazte Afrikarra ikastaro bat eman zietela beren gaztelaniaz ez dakite eta... Badakit, istripua gertatu zen goiz berean jaso zuten deskargaketeteko agindua. Ondonegi, lehen aldiz, sentitzen diat ez digutela egia guztia kontatzen. Ara, Juan Luis, nire bizitza hobea dela uste baduk iretzat oso-osorik, Lehendakaria, putetxeko madrea eta irikortako padrea denak bizkia atatxetik. Ez maskara, ez oksigeno, ik bentsat etxekoak alde dauzkak, baina nik ezker eskuin ari nau jasotzen. Guk gudariak gaituk ez? Bai? Bai? Ez ez. Ez? Afaria ekarri dizut. Patricia? Bai, Patricia. bai. Gogoratzen espaziora bidali zuten lehen txakurra? ¿Es? Laika! Bonito nombre para un perro. Emea zen! Txakur emeak aukeratzen zituzten beti. Lan zikina beti guretzat. Arrek hankaltza behar dute pixa egiteko, emeek ez, leku gutxiago behar dute. Ez dut ulertzen. Emeak kapsula txikiagotan zahar zitzaketen, ulertzen. Espazioa importantea da espazioan. Espazioa handia da, baina Laikak espazio txikia zeukan. Kaleko txakurrak aukeratzen zituzten beti. Gogorragoak zirelako. Heroi bat, Laika astronauta. Astronautak Amerikarrak dira. Errusiarrak, kosmonautak! Eta? Orbitan egun batzuk irautea espero zuten, baina etzen hala gertatu. Txakurraren bihotza topera jarri eta lurrari bederatzi buelta eman ondoren. Plaust! Hil zen. Das bidania Laika! Zitristea. Eta hala bazan, edo ez bazan, sarna zatela nasan, eta atera dadila ospitaleko plazan. Barkatu, enaiz goze.
Eskerrik asko. Eta zuzelan. Ongi. Bueno. Etxetik, Inez, beste lankide gehienek bezala. Eduki digitalen arduradun izateko! Eduki egin behar dira. Nork, zergatik kazetariaren galderak. Ze kazetaritza ingoinik etxeko zulotik, Berria usaindu egin behar da, ikutu bertatik bertatik. Erabaki hartua da. Derrigortu intzaituzte. Ara, Inez, egatiko zuzendari gisa, ez da beti nire esku nik... Garmendia izan da, ez da? Behartu egin zaitu behintzat esan egia. Ez, Inez, ez zira hain importantea. Ta zu bai, oze, mesedez. Batzutan, tematzen zira, Inez, itxutzen zira, amiantorekin gauza behar, bera gertatu zitaizun. Agian zure ama aitaren arropa garbitzeagatik hil balitz tematuko zinan zu ere, ostia puta! Ahotsa galtzen ari naiz! Eta hori ere nire falta da? Ta norena bestela. Zuzera basamortuaren erdian oio egitera behartzen hauen bakarra. Ale, otoi! Noski nori axola dio langile baten emazte langileak, eta... Nori axola dio langile baten emazte langileak, nori axola dio... Ama! Ama! Esta! Ama! Joseba! Ekarri diguzu periodikua! Ondo zaueze! Bai! Ito! Ez! Bala ez bada! Hobeto ez! Ze telebiziniun esaten dabiz asintomatiko dagoizela! Eta nik ustot asintomatiko nazela! Ze ez dagoen sintomai! Dala! Naizot! Asintomatiko izan! Sintomatiko baino! Ito! Ez ba! Ia! Komprie! Ascensori lagako txuek! Badazpadarez ikutu erosketa hiru egunez, Ama, sortziak! Joseba! Itxoi! Oiare! Bai! Zelantza! Bueno, zelan nahi duzu egotea? Ez dozu esperantzia galdu ere! Gorroto dut itxaropena! Zerbait egin behar da itxoiteaz gain, pena putzu bihurtzen da bestela! Osasun gintzan murrizketarik ez! Joseba! Turiz! Gaieta pare bat! Murrizketarik ez! Murrizketarik ez! Jale liaukixer! Saliba ditu! Txomin! Roberto! Non gaude! Txomi, Roberto! Non gaude! Txomi, Roberto! Gorpu bat topau da bela? Nire ama ikusi nahi du! Ama! Ama! Reanimaziora eraman beharko dituzue. Hemen ez dago lekurik. Patricia?
Bai, Patricia, bai, ongi zaude? kolapsoa bibiliketan. Hirugarrena gaur, ondo zegoen, eta derrepente ez zegoen. Irratiak dio, lau gutxiago daudela zaintza berezietan. Zendagiria jaso dutelako alai egin direlako. Ezaten du hori irratiak, noski ezetz, boz gehiago, boz gutxiago. Zenbakiak. Zenbakiek gure antza dute. Torturapean zuk nahi duzuna esango dizute. Ezakitzerekin kalipso. Hiltzen laguntzen diet besterik ez. Egun libre bat behar dut. Hainbeste eskatzea alda. Patricia, mitxitxi marri hau. Deprimitzen nau. Ezakiztu hori arren. Bristoleko portutik ateratzekoak ziren musukoak ez dira heldu, Garmendi Andrea. Jaurlaritzaren onarpen maila 2 puntu jaitsi da. Norbait berria beharko genuke komunikaziorako, ze bestela hau. Hori ere nire ardura da orain. Norbaitek hartu beharko du bere gain, ez? Mehatxurik ez, Andonegi, mehatxurik ez. Aukera bat eman dizut, baina berdin eman niezaioken Juan Luisi edo Urrena datorrenari. Garmendia, adreilua iragana da. Arrobiak iragana dira, Zaborraren kudeak eta asmatu, iragana. Juan Luis bera ere iragana da. Etorkizuna, ni naiz, zerbitzu sozialak. Hartu Foru Aldundiaren aurrekontua, hartu Jaurlaritzaren anoradoa sosak, osasunera, etxeko zaintzara, zaharretxetara, eguneko zentroetara, hor dago negozioa, eta negozioa dagoen lekuan, zu, Garmendi Andrea, business as usual. Ulertzen dut. Osasuna da etorkizuna eta kasualitatez zu osasun sailburua zara? Arratsaldeon, zerbait egin dezakezugatik? Deus ez, orain arte bezala. Ikusiko dugu, noiz helduko dira musukoak? Atera karpeta gorri bat kajoitik. Zabaldu. Zer da hau? Zaldibar. Ez dut ulertzen, 2 plano daude. Aurkeztu zena eta egin zena. Horrela ez duzu inor komunikaziorako beharko, nahikoa izango duzu fotokopia batzuk ateratzea. Baina ber, Carmen, denbora behar dugu. Juan Luisek lagunduko digu denbora erosten. Juan Luis piztietara botako dugu. Ez gutxi etzi zure adizkidea, moldatuko da. Lehendakari jauna? Bai? Zera, bai, zure sinadura behar dugu. Bai, eskerrik asko.
alderatu dugu eta bat dator zure aitaren laginarekin. Ez duzu zertako. Nahi dut. Jakinaren gainean egon behar duzu gorpuaren egoera ez dela. Bai, eta nik zer dakit nire aita den edo txerri baten ezurrak karri dituzuen. Bueno, benetan ez duzu alako kontularri batekin hartura gabe bilko ginatekela edo... Agur, esan nahi dio. Noski, mira. Hortxe da azkerreko atean. Hortzak. Barkatu. Hortzak nire aitarenak dira. Sentitzen dut, baina hemen ezin duzu musukoa erantzi. Erantzi dut. Maite zaitut, aita. Nola hitz egingo dut zutaz iraganean? Nola hitz egingo diet nire seme alabei? Zure bilobei? Aitonak esaten zuen. Aitonak egiten zuen. Miriamek ezagutuko ez duten aitona da! Hilabete falta zitzaizkizun erretirorako, aita! Eta pasa dira! Alferri pasa dira! Minutu bat. Luze egiten da. Ba pentsa berari. Orain lagundu buelta ematen. Auspez? De cúbito prono. Horrela hobeto arnazten dute. Ez ara kutsatzearen beldur. Zuhiltzailea errekoren beldur da? Bai, baina zu ez ara zuhiltzailea eta hau ez da sute bat. Nondik begiratzen den. Irratian kontatzen dutena ere ez da. Bilatu Inesen telefonoa agendan eta bidali artxiboa. Nor da Ines? Eduki
eduki digitalak nahi zenitun kondo. Bat hori, eduki digitalak. Musu! Hola, Zabal. Bai? Hola, Zabal, kendu berehala grabazio hori webgunetik. Nun da, Inez? Ez dakit, dauan, etxean egongo da, zuk agindu bezala. Koldo, zu ondo zaude? Pum! 80.000 ordu betean ze ona! Kalipso, barkazaki iretik zen musago. Ni gero eta hobeto argia ikusten hasi naun. Orain zabortegiaren txanda irratetik kanpoin beharko jauze Koldok espediente irekizidak. Desagertu ez arduratu behar diagu. Garrantzitsuena informatiboki ez ditun desagertuak. Nola ezetz? Humanoki agian, baina politikoki, sozialki, kasetaritzaren ikuspegitik. Kasetaritza asko aldatu duki ikospa inuenetik. Agian, baina egin pausu bat bazterrera benetan uste duen desagertuekin egoskortzeak kalte egiten diela. Politikoki kiskali ditiagu! Asko faltadun hauteskundetarako hori baino ez zaien asola. Gainera, enpresariak ez ditu hauteskundetara aurkezten. Zergatik erori zen mendia bera! Hori dun benetako galdera! Euri urek diten errua, errepide ertzean landatu dituzten pinu zikinen ezin surgatuak. Zoriak. Ez duk bate hoi arrazoia. Norbaitek jakinaren gainean hartutako erabakiak zeuden. Ta hildakoak. Agintariek nahi duten leku-lekuan gauden eta gu ez gaitun konturatu ere egiten. Eta 5 minutu beranduago erori balitz. Eta Maliko gazteak han baleude. Argazkietan ikusten den autobusa harrapatu balu, tren bat pasatu balitz. Zenbat hildako, Inez? 100! Eta azpian dagoen erreka tapatu balu, 200! Gehiago! Kalipso. Inez, ondoago! Inez, edan urrapur bat, ez du nik ere COVID-a izango ala! Maite albizu? Bai, Zerbaiten bila zabiltzala esan didate. ezagutzen dugu elkar? Ostiralean 10:00 deitu telefono horretara. Hor ez nago batere forman. Ez dago ritmoa zirituko dizunetan. No, Maitia, guztia eta jengibrea, ez tarriaren zatonena. Bihar Maite albizurekin. Maitia, kontu, zer esan dizu medikuak? Bidali dazu WhatsAppa. Ongi etorriak orainaren tauna saiora, aktualitatea zarago, historio intimoak, historio pertsonalak, historio sozialak. Gaurko gure lehen gonbidatuak Peio Lastra jauna bera Bilboko arte ederretako zuzendaria da. Noiz arte ez dakigu baina bada. Adut dudabarik arta bat ez da ala, jakina ala dela. Inez saioari erritmoa ematen saiatzen da, mesedez. Ja, baina ezagutzen du tipoa, Sisto Urigoitia da, gurekin egiten zuen dantza. Hobe zuen dantzan segi. Zer esan nahi duzu? Dantzariok ez dugula iritzirik! Beirazuek ailistuak bazinate aditu handi eta miresgarri zareten horiek zergatik ez zeniguten abisatu pandemia zetorrela! Gutxienez Sistok bat zerbait entretenitua egiten du. 2 minutu eta ez du ezer jore kontatu. Eta zuk zer kontatzen duzu mikro aurrean. Egitateak, Inez, benetan, egitateak. Egiaren katebegi galduak. Txinoa gaixotu direla eta italiarra gaixotu direla eta, bueno, guri etzaigu ezer gertatuko ez, nora begira zineten, Inez, nora! Ze iritzi duzu Lastra jauna emakumezkoen lanak museoetan horren eskaz izateari buruz. Galde egin dio gizon batek beste gizon bati zezu. Gizona zara eta ni ere bai. Eta beraz ez otekin nuke hemendik hanka egin behar didazuketan hemen bi gizonezko izketan ari direlarik. Denbora aurrea da, Peio Lastra jauna.
Sentitzen dut, Lastra jauna, baina gaia aldatzea beste aukerarik ez dugu. Amatasun subrogatua. Bai? Ez? Agian, segun, apika, akaso, mei bi, mei iru, mei lau, orainaren taupada Sixto Urigoitia iragarkiak eta bere alagatoz. Benetan, maite, Errioxan izan behar zuen. Hau da baimendutako proiektua eta hau berriz egin zena. Jabetzen zarete? Ez tozu aldean abaritzen, geomintza. Ez dut ezer ulertzen. Proiektuak geomintza simurra eskatzen zuen bi aldeetatik, seguruagoa da. Ze? Ba bestelakoa jarri zutela, leuna. Errazago irristatzen da. Eta gero espaldoiarena dago. Espaloia. Ez! Espaldoia! Espaldoia! Mendiak egiten duen indarraren arabera, espaldoi bat edo beste eraiki behar da. Asko garestitzen du obra. Begiratu arretaz, espaldoia egitasmoan dago, baina ez gero egin zuten obra nulertzen. Egin zezaketen euste horma merkeago bat. Kontua da, ez egitea erabaki zutela. Ez merke, ez garesti. Espaldoia balta da. Baina hori, argirik gabeko auto bat zeltzea bezala da. Horrago orain balastarik gabeko trailer bat. Kriminalak zarete! Kriminalak zarete! Agian bai! Epaiketarik egingo balitz. Epaiketa egingo da. Egin ditzakezu ariketak beste nunpoit. Non! Gomidatu engelan! 50 metroko txe batean biztigara maitia eta erdia zure liburuek okupatzen dute. Komunian! Komunian! Nola zait okurritu! Ze ideia ona! Komunian ez dut tokirik eta bekoak kexatzen dira. Lanean ari naiz. Jakina, maitia aztutan eukan. Nik lan eta nik nola zan? Abai, jai! Bueno, eskak jaungoa! Hori da eskandalu edaben zuena! Txasarie! Pertsonak alakan buruek! Da hi! Ze uste duk! Ez ditugula ireztu rungak entzuten tampai jole mandoa! Oa antzara perratzera! Saltin bankixon! Puto diputxi da mierda! Mira Inés, zu segi gauza potoloak egiten bai. Pentsatu lasai bai? Bai, zuk! Ni bitartean, Oierri etxeko lanak egiten lagundu labadora jarri. Labadora zintzilikatu. Labador garro bakartu, esku eta beste labador bat jarri. Eta gero, zure txakurra pasatzen dira, zure txakurra. Eta zer gehiago? Ez que me cago en la puta bateria! Hostia puta! Zabaldu ditzatela antzokiak behinkoz! Bai, itxarengo dut, bai. Beitu, egin behar duzuena, baina egin ez ditut nizu guztiak itzaliko ulertzen. Listen, Brian. I have helped you all these years, but no, I can't, okay? I just can't! Lehendakari jauna, bai, sorte handia izan dugu Andonegirekin, bai. Konfidantza ditxua. Ara, albiste bi dauzkat zuretzat, bat ona eta bestea esain ona. Albiste ona da musukoekin eskolak zabaldu ahal izango ditugula eta esain ona, ez daukagula musukorik. Etxean egin dezakete ez da, ekonomia zirkularra, oso trendy da. Bai, ez nintzateke adosago egongo lehendakari jauna. Au, katarra txipi bat. Bai, eskerrik asko zure denboragatik.
ez, oraintxe bertan ez du lanik. Ez zera? Inés! Bai, hombre, tira, pentsatu egin beharko nuke, bai, baina, bueno, printzipioz interesan da, gidake, pila bat, bai, ondo, hitz egingo dugu, bai, ongi da, bai, eskerrik asko, bai, Inés, orainaren taupada. Gonbidatu egin zaituzte. Ez, sistoko bit, unai, aurkezle ni! Inés, benetan, beti berdin, aukera badun, baina ez dire, gurea, beste buelta bat emango zela saioari. Sagarriko arra izango gaitun, eta barruti izplatuko dinak manian, orainaren ziztada, Inés, gunago, Inés! Baina zer dion, Inés! Berri ona, Inés. Zer gehiago nahi dun? Ez dut ulertzen. Orainaren corazoncito triste no me jodas, dibortzioa eskatuko zioaz. Eunan amiantoarena aizatu nahi. Hortxe dun ire lehioa, eta jarri hiru harridura ikur. Unaik ni elkarrizketatzea nahi duk tertulia superputre hortan. Prime time! Zer oberik zaborra saritzeko zabor programa bat baino. Izan dadia Troiako saldia. Erantzun du? Idazten aria. Eta igiretik zelan abili. Harry, Olimpo mendira igotzeko moduan. Ziur zabor meta bat dela ura ere. Puntu koma D mayúscula. Puntu koma D mayúscula. Puntu koma D mayúscula, Patricia, irrifarretxo bat da. ¡Ah! ¡Qué lindo! Bichichi Mariao Katua Jana Ez da beste zaporeik? Jogur naturala da, ama. Aitarena. Bai, aita bueltatu arte gordeko dugu. Ziur behazala, ez da? Ama, zenbat aldiz esan behar dizut, bere hortzak zirela. Atia beti saiatzezunan bere hortzak eskutatzen. Ezkontzako erretratuan ere etzinan irriparreik egin. Ez zitzaizkionan gustatzen ez bere hortzak ez da ezkontzak ere. Ta guk bere hortzei esker ez dautu nau. Ez aldun krudela. Ederrak daude zaingorriak. Balkoian utziko jau.
zenezakegu herriak kamerara? Gehiago. Mila esker behar asko duzu Madelen eta Arbibidea. Amazon! Mesedez biziki eskertuko denik satisfakzioi, kristaliera entzutea. Harreta oso ona izan dela uste baduzu, sakatu bost edo esan. Bost, harreta ona izan dela uste baduzu, sakatu lau edo esan. Lau, harreta... Bamuzuzkoa izan dela uste baduzu, sakatu hiru edo esan. Hiru! Hostia puta! Nora, joango ginateke nora. Arterik gabe, dantzarik gabe, Antzerkirik gabe! Salamanji artistak, gure, bai, Salamanji artistak, orain arte, beste kategoian gazteko. Salamanji artistak, zer dute Salamanjik, horren, hausman ezagun jaunan, nola jasakaritasuna, etxean hasten, eta azten zolarri hontan. Bai, Iñaki García Pineda geologoa aurrera! Zia, bai, testuinguru pizka matematiko bi gauza argitu nahiko nituzke. Batetik, zaborrarekiko kezka ez dela deus berria, Kristo aurreko 6. mendean jada esate baterako, kloaka maxima zeritzon. Kloaka maxima, jaun Andro, denez garria. Itzikeria bezala esango dut jendazko kezbaitaki San Sebastian Martiria bera kloaka maximara bota zuetela, London. Ez dago ainurru joan beharrik hementxe bertan daukagu zaldi. Jakin Arrit Andrea badakigu kazetari hontak oso garrantzitsuak direla egitateak nahiz eta guztiok ez dugu berdin pentsatu. Eta horregatik galdetu nahi diot, Juan Luis Gezura gaztinegozti jaunari... Apa, Juan Luis, txalo bero bat! Txalo bero bat, mesedez Juan Luis Gezura gaztinegozti jaunarentzat. Ai, Juan Luis... Juan Luis, zer kutxe egin zuen Zaldibarren? Ba, hori bazta ez dago git niri. Epaitegiek deliberatu behar. Gauzak ez ziren ongi egin enpresaren kudeak eta opakoa izan zan eta gainezka egin zuen zabarren betetako pitzadura bat. Nik esan nahi dut, bada bi motatako arazoak sortzen direla horrelakoetan, bat, bertan sortzen dire, komposatu kimiko eta gazimentuzko urak mageletatik irriztegitera, edo eta aterantziz kanpoko urak barrura sartzea. Bat, egon nintzale una ezarri zantziburra ezarri garrian, bi ez zegoen alerta sistema egokirik eta hiru, zabortegiak itzuen, euste hormarik espaldoia faltazan. Nik ikuskatu nuen eta proiektu? Ai, proiektuak bazuen, baina benetan egintzenak ez lastana! Nondik atera dituzu ustezko froga horiek? Arazoa handiago da. Zabortegien eredua da. Zerbait gure orduan, ez da? Mila eskerrinez. Ez, jada etxean nago, gripe txipi bat. Orain ere gezurretan! Zaldibarren ez ziren gauzak ongi egin, pozik! Nizan ninteken hildako! Merezitako ordaina jasotzen ari naiz orain! Bullshit! Betu, bizitzak! Ez du horrela funtzionatzen, sinetzidazu horretaz badakit gauza bat edo bi. Zan, kondo! Ez zaudezu apur bat irratian alferrik alduta. Azken finean, nork entzuten du irratia gaur egun. Carmenia, Andrea, zuk ez duzu inoiz lorik egiten. Oskarbi dago.
nire herrian, asko hobeto ikusten dira izarrak. Nongoa zara, Patrizia? Inoiz ez dizut galdetu. Yo soy chilena, po. Ara? Txile? Atakaman daude teleskopiorik onenak? Mundu osotik etortzen dira izarrak ikustera. Gu ez hainbeste, txiletarrak Atakamara beste zerbaitera joaten gara. Ederra da basamortua. Ez hain ederra. Zure aitona monen ezurrak hor bat daude. Astronomoak zerura begira. Gu berriz, lurrera, gure irakoen bila. Orain, arropen zabortegi bat ere bada. Saldu ezin diren arropaz gainezka. Contenedores y contenedores de ropa sin estrenar. Pentsioa bazu daukazu. Larokei, berrogeita bost. Bai, baina zenbakiek ez dute dena kontatzen, Patrizia. Gogoratzen? Amets politak izan. Izango ditut. Laika! Astarka egin behar, zerbait topatzeko. Zuk ezurrak eta guk auskalo. Baina jakin minak gidatzen gaitu. Txakurrien kanposantu laiotzera noa. Ezurriztunen erresuma alaian atxeden hartzera. Izarren usain bilakatzera noa. Lau hitz bakarrik. Laika! Amaika ikusteko hilko gara. Calipso. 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 Txitximarra katuak jandau, biarredo gaur. Mi txitximarra katuak jandau, biarredo gaur. Mi txitximarra katuak jandau, biarredo gaur. Mi txitximarra katuak jandau, Ester, maitia, oinetakoak probatzea ahaztu zaida. Bihar goizean sin falta, bale? Eta zaingorriak badakin zer, aurten inoiz baino edenago zatozen. Baurezatu itzala oianek. Ez obez. Azken aldean hito egin zitin handia. Ba, hori. Musu bat. Oiane? Bai, ama, ogia hartu eta laizter noa, bai? Bai. Matxa eosi alden. Bai. Moskatela. Bai. Eta txampaina garestio. Ama, horrek ze axola. Bai, ez dio importa. Gaur topa inbean jau. Bai, baina ito gabe, Ito gabe.
Denok ikasi dugu zerbait. Neronek ere apaltasun lesio handi bat ikasi dut pandemiaren aroan. Nire txikitasun askabete naiz. Iruzur egin diezaiokegu elkarri. Iruzur egin diezaiokegu are gure buruari. Baina ezin diogu naturari iruzur egin. Natura dizkideok, gu garelako. Eta nola egingo dio naturak naturari iruzur. The whole situation was a symptom, but gladly it's not too late, because we are very aware of that. Improvements will be made and the issue will be properly addressed in order to move on. We will make it happen. Elkarrekin hobeak gara. Moving together. Paisajeari begira egotea. Esalduko hori hoberena. Bai, zera, dietan ni zailutako gizona gaitu, kandonegi, udariak. Hain handiak eztik beti txikia jarren. Ez? Ez, batzuetan handiak eztik txikia ikusi ere egiten. Eta txikiak zer egiten dik orduan? Zer? Hazi! Aratogo nazazpira. Mundu aldatzeko etorri ginen hona eta zer egin dugu? Zaborra lekuz aldatu besterik ez. Ba, meritu pixka bat badia orduan, ala? Denbora eskaini behar zioagu, geure buruari etorkizuna gaituk. Etorkizuna. Ireitzak dituk egion garmendiari hori esan. Zer esan nahi duk? Bihar izango duk ofizial dimisioa eman eta politika utziko duk. Dimititu. Andonegi karpetako giarena, etzuan oso jokari Ara, Juan Luis, ez da gizerrentzun duzun. Gure ere txikina du. Horrez, gaiti, Juan Luis, laguna gaituk, zema bizipen elkarrekin. Nori bilizen planoetan mutuga sartzen. Ez, azalduko dizut, garmendiak izan zidan. Ez bota ardurak beste, ez merezi, ez du elegantea. Juan Luis, etxon! Nork berea. Nik abiadura hundiko trena zarduratu behar diat, Madrilen. Eta hi lehen gauza. Egitarrek Zaldibarren jarri nahi duten eskultura zatar horretaz zarduratu. Ulertuko duan ez? Ezin diau oroitari bat baimendu. Ulertzen! Eta hortik aurrera, iranaiak bazean negozio bat, ez da sagarrondoak edo sagarrondo ekologikoak ez ziren, emango dik lanpostu bat. Ziu, azken finean, familia duk. Mira, agora sai. Elkarrekin jango dira bat, kumea berri egunea. Deno gaude? Eskelarik ez. Botillarako etiketa idatzi zuen Kalipsok. Irakurri egingo dizuet. Gorputz sendoa du, baina sendoagoa borondatea. Terruara 20. mendekoa. Garratz puntua izan dezake mihian, baina gozoa da estarrian, eta zapore iraunkorra uzten du. Kontuz, tabako trazak izan ditzake. Puntu koma, B mayúscula edo urpegi rifarretxua. Bidaia on, Kalipso. Txamin, hik ez dauka koporak hartzeko gogorik. Lana gauze ederra datxo. Laniparik goiko makini hasten da martxan, eta buelta la remoten datzuz bururi. Eguna pogo egin amaitzea dut kontua orduan. Bazakik zelan esaten txagun guk lanari, bierra. Edo horrek esan dut, Txomin. Hemendik hanka egiteko bierra. Alde ederra makinik iziluten dizenien, Hala karnabala. Ai, Roberto, nokatakaus niri kafi ezu esau zenien. Insomnioa, Insomnio.
Mentiba naiz lertzeko zorian, ai, lertzeko zorian, ez zure askean mendien gainean. Guztiak argitzen dauen orduko, aioia argitu orduko, lertu nintzen lertzen ez da nahi lertuko. Pertsona gura badau izan deskantzua, pertsona gura badau izan deskantzua, Dalia barras da gero dragua, aioia eta gero dragua, ardua patxarra eta zagarrua. Nekatzen hasi bazara, taupa egin poliki. Zu bai gaixo,